Bueno, historia hau hasi zen 2009ko ekainean. Sartu zen Borjak eban nuntzio bat internetik eta, bueno, agertu zen Josema eta gero nik. Eta, bueno, egin gendun aproba batzuk 3 eta hasi ginen gero jotzen, astero ordu piloa sartzen eta, bueno, urte batian entzio 10 tema, 12 tema eta 3 bertzio. Eta, bueno, nahiko aurrera goizela eta gauzak ondo, bintzat. Batzen dugu guk rock powerra, rock indartzua, ez? Rock alternatiboa, Alternatiboa. Rocka. Atzeruz begira, apurtxu bat Iggy Popetan estuziz, baina... Subways. Aurrera begira, White Stripes, Wolf Mother, alako... Hirukote powerrak, ez? Zer dira, indartzuak eta, bueno, nahiko kaineroak, ez? Bueno, guretzat izango zen aukera oso ona, miraketa hau pilo bat jente ezautzen dau eta, bueno, nahiko... famatua da, bai. Eta, bueno, oso... Bai, eta igual esperientzia hona. Berria, bai. Burua da Borja. Bai, abestiak. Nireak dira, ez? Eta beno, gero hori, Josema eta Eitorrek zerbait ipintzen dute, eta hori. Eta maieran, gero, zerbait sortu da, eta hori da abestia.